Bosgarren bikotearen iritziak jaso ditugu, eta txapelketan aurrera goaz, pixkanaka, eta 6. bikoteari eman behar diogu orain ongi etorri, Izaro. Horixe da, eta 6. bikotea ere, Arabati datorren bikotea da, Gasteiztik ere hain zuzen ere, lehenengo aldia da, segurako baratze pilotaleku honetan parte hartzen dutela, Euskal Herriko dantza txapelketan hain zuzen ere, hauek ere urduri egongo dira beraz, txalo, bero batez, hartu ditzagun, Gorka Etxeandia eta Sara Txabez. Gorka eta Sara, Arabatik etorri den bikotea, eta uste dut ez direla euren lurraldetik oso urrun jo, gaur egun gainean jantzita daramatzaten soinekoak diseinatzerako edo pentsatzerako orduan, ez, Imanol? Ez, alaxe da, Izaro. Eurek Gasteizko Arte Ederretako museo hartu dute oinarri, eta bertako artelan batzuk, 20. mende hasierako artelan batzuk aztertu dituzte, eta horietan oinarrituta ekarri dituzte gaur, ona hemen ikusgai ditugun jantzi hauek. Bikote, harinerako prest? Bai, aurrera!